Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera beste aste bati hasiera emateko prest gaude eta festa giroan egingo dugu. Edo zein aitzakia balekoa dugu parrandarako eta gaurko aitzakiak kolore berdea du. Gaur St. Patrick's Day ospatzen delako munduko hainbat txokotan, baina bereziki Irlandan eta irlandarrak dauden munduko hirietan. Baina St. Patrick hori etzen irlandarra, eta ez zuen Patrick izena. Eskozian jaio zen 387. urtean, eta pirata irlandarrek umetan baitu zuten. Esklabo bezala saldu eta hartzain modura lanean aritu zen Frantziara ihes egitea lortu eta apaiz sartu zen arte. Ipar Irlandan hiltzen eta 1780an Irlandako patroi izendatu zuten. Gaur garagardoa eta musikarekin ospatuko dute eguna. On the 4th of July, 1806, we set sail from the sweet cove of Cork. We were sailing away with a cargo of bricks for the Grand City Hall in New York. 'Twas a wonderful craft, she was rigged fore and aft, and oh how the wild wind drove her. She stood several blasts, she had 27 masts, and they called her the Irish Rover. Omendu ditzagun bada irlandarrak ekarpen handia egin baitiote kulturari eta zientziari, adibidez botanikari. Gaurko egunez 1785 Ellen Hutchins jaio zen, Irlandako botanikari aitzindaria. Gaur egungo argitalpenetan egindako ilustrazio botanikoengatik eta 100 espezimen botaniko jaso eta identifikatzeagatik ezaguna da. 200 landare baskular espezie baino gehiago erregistratu zituen, 200 alga espezie, 200 briofito eta 200 liken inguru. Horregatik, hainbat landarek bere izena daramate. Hala nola, Jubula Hutchinsia edo Herberta Hutchinsiae. Landare berriak aurkitzeko zuen gaitasunak eta espezimen ilustratuen marrazkien kalitateak botanikari nagusien miresmena eragin zuen, eta bere lana argitalpen askotan aurkeztu zen. Zuaitzei gora begira itxoiten, ez ditu gauzak argi, are ilunak orain, oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta zer diozue musikari egin dioten ekarpenari buruz? Horren adibidea da The Corrs taldea, adibidez. Eta gaurko egunez jaio zen Caroline Georgina Corr musikari eta abeslaria Dundalken jaio zen luzeko konderrian. Bere anaiarrebekin batera The Corrs musika taldeko abeslari eta kidea izateagatik ezaguna da. Bertan, abesteaz gain taldeko perkusionista izan da, besteak beste, bateria, botrana, kajoia eta pianoa ere joz. Irlandako doinu tradizionalak eta popa nahastuz, 7 disko kaleratu zituzten 80. hamarkadatik eta 40 milioi ale saldu dituzte. Ekintzailetzarengatik ere ezagunak egin ziren eta hainbat kontzertu eman dituzte Liberiako errefuxiatuen alde. Omakeko bombardaketa salatzeko Nelson Mandela elkarteren alde. Begira, Irlanda eta ekintzailetza kontuan hartuta, gaurko egunez 2020an zendu zen Betty Williams, bakezalea, 1976ko bakearen Nobel saria. Community of Peace People, edo bakearen jendea, taldeko kidea izan zen.
Eta saria, Nobel saria, Irlandako gatazka bide baketsuetatik konpontzeko lan egin zutelakoan eman zitzaien. Izendapen hau Britainiarrek Irlandako errepublikarrek baino gehiago txalotu zuten. Azken hauen ustetan talde bakezalearen lana iraren ekintzen kritikan zentratzen zelako soilik. 2010ko martxoan Euskal Herriko gatazkari irtenbidea errazteko argitarotutako Bruselako adierazpenaren sinatzaileetako bat izan zen Williams. Hi diddly diddly dum diddly doo diddly dum diddly doo diddly day. Hi diddly diddly dum diddly doo diddly dum diddly doo diddly day. Let grasses grow and waters flow in a free and easy way. But give me enough of the fine old stuff that's made near Galway Bay. And please smell all from Donegal, Sligo and Leitrim too. We'll give them the slip and we'll take a sip of the real old Mountain Dew. Baina Irlandako gaurko efemeride guztiak ez dira ospatzeko modukoak. Gaurko egunez, 1856ko martxoaren 17an, lehen errefuxiatu ontzia irten zen Dublingo portutik, Irlandako gozete handiaren garaian. Irlandarren bierenentzat oinarrizko dietaren parte zen patataren ekoizpenak eskatxe izan zuen izurrite baten ondorioz. Herritarren pobretzea areagotu zuen eta lurjabe eta maizarren arteko tirabirak areagotu ziren horregatik. Hainbat matxidana izan ziren eta milioi bat hildako eta beste horren beste errefuxiatu eragin zituen. Gosetea Irlandako historiaren une erabakigarri bat izan zen. Goseteak eta haren ondorioek etengabe aldatu zuten uhartearen panorama demografikoa, politikoa eta kulturala, populazioaren gainbehera eraginez. Irlandar askoren eta orduko gobernu britainiarraren arteko harreman tirabiratxoak are gehiago okertu ziren gosetearen ondorioz. Nazionalismoa eta errepublikanismoa bultzatuz, bai Irlandan, bai mundu osoko Irlandar migranteen artean. Was completely ruined within only some few days. Parents shot from many throats, Sodom rose and waves. In the great famine of 48, when the death march was laid by grave diggers' spade, day and night the banshee cried, call the young and the old, who were once strong and bold. Eta aipatutako errepublikar horietako bat izan zen Michael O'Harahan, 1916ko Pazko matxinadako buruzagietako bat. O'Harahan gaurko egunez jaio zen 1877an. Pazko matxinadan James Cobb gaieta fabrikan gotortu eta bere adiskide min Thomas McDouganen agindupean zegoen Dublingo 3. bataioiko 2. komandatea izan zen. Baina matxinada honetako arduradunetako bat izateagatik 1916ko maiatzaren 4ean Kilmainham Gaol espetxean fusilatu zuten, aldiz anaia Henry O'Harahan bizitzaldi osorako espetxe zigorra ezarri zitzaion. Gaur egun Wexford udalerriko geltokiak bere izena darama, baita bere sorlekua den New Ross udalerrian Barrow ibaia zeharkatzen duen zubi batek ere. Ari natzaizu gauez kantuan dautsi duzu eraikitako zubia deus estatu. Eta ari gara Irlanda gora eta Irlanda bera, baina hemengo efemerideak ere aipatu beharko ditugu, ezta? Gaur 30 urte dira Joxean Lasa eta Joxi Zabalaren gorpuak identifikatu zituela Pako Etxeberria forentxeak. 1985ko urtarrian Alakanteko Busot herrian aurkitu zituzten gorpuak, baina egoera kaskarrak autopsia oztopatu zuen. Biktimen senideak Etxeberriarekin jarri ziren harremanetan, Alakanteko konposantuan zeuden ihotzak euren semeenak izan zitezkelakoan, eta hala ziren ADN frogek erakutsi zutenez. Joxean Lasa eta Joxi Zabala 1983ko urrian baitu zituen galek Baionan, eta Donostian torturatu ostean Alakantera eraman zituzten han erail eta kare bizitan ehorzteko. Kanpo behar luke hilobiak, espetxetan naizegadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ezaldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria.
Tira, eta zer izango dugu gaurkoan? Ba, Josune Belez de Mendizabalek Zurrunbilo jaialdiaren inguruan hitz egingo digu. Euskarazko arte eszenikoen ingurukoa da eta martxoaren 28tik 30 egingo dute. Puri-purian atalean telesail eta filmen inguruan hitz egingo dugu eta gomendioren bat edo beste ere emango dizuegu. Oraintxe aipatu dizuegu gaur 30 urte identifikatu zituztela Joxian Lasa eta Josi Zabalaren gorpuak, horri buruz ere ariko gara. Eta gazteentzako literatura eta gazteen sorkuntza bultzatzen dituen Lumafest jaialdiari buruz ere hitz egingo dugu Patxi Persarekin. Ba, asteari hasiera emateko moduan garela esango nuke. Esango nuke, benga, martxoak 17 ditu eta astelena da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, June Romateti Bargoren egunon. Egunon. Eta zuekin, Julen Goikotxe Bargozo egunon. Baita zuei ere. Eta ni Goiurez Izarandian hauzo egunon. Guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu. Bigarren kafeak 952 saioa du, martxoak 17 goizak 10:18 eta gu hementxe 3 aurkezlek gure maite dutak elkarbanatzeko prest. Ginenean erreza zirudia. Eta demokratikoki erabaki dugu Julen Goikotxea Orbegozo izango dela gaur lehena bere maite duta elkarbanatzen, bai? Demokratikoki. Irutik bik, bai ez jamon. Bai. Eta besteak ez du botorik eman, beraz. Demokratiko. Bueno, nire maite dutak izena eta bizena ditu gaurkoan, eta Iñaki Artola da, nire maite duta. Ze azkenean, esan dezakegu, baietz, lortu duela final batera iristea, binakako pelota txapelketako finalera sailkatzea lortu du, Iñaki Artolak Jon Mari Eskurrenarekin batera, eta herrikidea dugunez, asko poztu gaituen albiste bat izan da, zeia da klaster egingo dituzte dut 11 urte debuta egin zuenetik, bide horretan, gauza honak bezala txarrak ere izan dira, lesioak eta bolada txarrak ere izan dira, final batera sailkatu zen, baina lesio batengatik buruzburuko txapelketa batean, finaletik kanpo geratu behar izan zuen, eta iragan larun batean, Labriten finalerdietako ligaskako azken jardunaldia jokatu, partidu irabazi, eta finalerako sailkatzea lortu dute, martxoaren 30 izango da final hori Iruñan bertan, Navarrarenan, eta horixe, sekulako ilusioa eragin duela herrian, jende hor da bila, sarrerekin eta gora beratan, eta posten garela, Iñakiren gatik, Jo Mari Eskurrenaren gatik ere bai, eta ben finaleri iritsita, zergatik ez aizu, txapela lortu, eta txapela lortzen badute, badago sorpresatxo bat diskutuan, beraz, usiko dugu, zer gertatzen den. Eta parranda. Hori uste dut, gertatzen dela ere. Erraza zirudian, erraza zirudian, erraza zirudian.
Eta zuk, Juna Erromaten, zer maite duzu? Ba, nire maite duta da pixkat, ostiralean junintzen lehenengo aldiz igerilekura operazioa eta dena pasata gero. Egia bastante beldurrekin junintzela, zen igeritea gustatzen zaiten zerbait da. Egia da, azkeneko urtetan izan dela kirol bat, egin detena, minik ematen etzidan kirol bakarretakoa. Eta sartu nintzen uretara nahiko beldurtuta pentsatzen nuelako, lehenengo ostikadarekin edo jamina sentituko nuela eta atera behar izango nuela eta egia esan etzen horrela izan. Berriro ere hasi nintzen, hankak pixkat indartzeko ariketa bakarretakoa mina ematen ez didana eta hori da nire maite duta. Oso pozikatera nintzela ostiraren egirilekutik. Zatez bihurtzera lo ezinak nagi. Txatean ere ikusten dut, maite duten bat, hemen jartzen dute, maite ditut igandeak gora, igandeak zederra, Izaki Gardenak ikustea. Kriston ohorea dugu, lako taldeak edukitzagatik, Euskal Herrian naizu arrazoi. Izaki Gardenak okerez banago atzo oinatin, aritu ziren oinatin, ez da? Bai, igande guarditan egiten dute, berduri jol edo izena duen ziklo bat, hilean uste bat egiten dutela, eta igande guardian hortxe, 12:30 buelta horretan, fiaka gaztelekuan antxe, kontzertua, eta gero hortik aurrera, bakoitza nahi duena. Ze ona. Jolastu nahi alduzu gorde-gordeka. Hementxe, gehitzen dute eta ze ederra den kulturako lagunak izatea Pots eta Lotx adibidez, urretxo niri gustatzen zaizkit paiazoak, iuhu! Esnatu goiuri, idatzi du Gorkak, hemen txatean eta ni esnanago, baina egia da, aian nekatuta nagoela eta honek lotura du nere maite dutarekin eta san behar dizut. Horrendan ebilizara? Ez. Bueno, atzo afaria izan nuen, bai? Bai. Naiz eta nere lankide Imanol González Gurrutxagari proposatu nion afaltera joateko eta kalabazak mentzizkidan, Ara? Bai. Izango zuen beste planen bat, akaso? Izango zuen beste planen bat, baina ala ere, topatu nituen, beste lagun batzuk eta joan nintzen afaltzera, eta baina ez da hori, nekatuta egotearen arrazoia, ez. Nekatuta nago, eta hau da nere maite duta, atzo amaitu nuelako mudantza, etxean datzea. Ja, prozesu luzea izan da. Gehien sufritu duena ere izan, gehien sufritu dutenak Imanol Bera, hemen ondoan dudan Julen, Iñigo Asensio, engainatu nituelako, mudantzarako, sofa mugitzeko, ohea... Guri sofa mugitzeko esatea ume batiko xuki bat ematea bezala da. Egia da. Baina, gero altzairu handi hoiek moitu ondoren, geratzen ziren gauza txikiak, iaia burua uste gehiago ematen dizkizutenak, gauza handi baino, eta bueltaka ibili naiz, eta azkeneko egitekoa bazen, ganbara ustutzea, eta ustuta geratu da, giltzak itzuli behar ditut gaur, eta arazoa da, orain, antzegoen dena, etxean dudala, etxea oraingoa txikiagoa dela, aurrekoa baino, eta ez dakidala nola egin, ni eta nire traste guztiak etxean kabitzeko, baina, moldatuko gara, Perdón, maite duta hori, bukatu dela, ditxosozko mudantzau. Eta horrela, maite dutak elkar banatuta, ofizialki gai gehiago lantzeko, pres gaude. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Ahaztu zaigu gureak egin du zorduan Busa Badakizu, guk astelenetan puri-purian dauden telesail eta pelikuletaz hitz egiten dugula, baina puri-purian ere egon daitezke abestiak eta duela ordu batzuk kaleratu dute Izaro eta Olaia Intziartek saldu genizun izena duen abesti hau, gaueko 12 uste dute izan dela, batzuk lo egongo zinate, beste batzuk esna, agian lehenengo alizari zareten zuten, agian entzun duzu, ordu txikitan, baina hauxe da saldu genizun Izaro eta Olaiaren kolaborazioa bagenekien iristekoa zela zain gonden, eta uste dut letra aztertzeko modukoa dela eta beraiei buruzko gauza asko kontatzen dizkigutela, badakizue Olaiak kontatu du bere azkeneko diskoan gaizki egon dela, Izarok kontatu zuen, gaizki egon zela eta aritu dela mendi bat igotzen eta irudikatu du mendi hori 0 de enero proiektuarekin eta uste dute mentxe pista gehiago ematen dizkigutela. Bizitzaren gailurra Zederra den bizirik egotea Derragoa Da zurekin egiten badut nire bidea Zaldiak ditugula jakinez Saldu genizun potxok hauri Nun zinen zu orduan Nili moiak zukutzen Nun zinen zu orduan Nile puari eusten Nun zinen zu orduan Itzuli gudel Baina ez da azken orduan ezagutu dugun abesti bakarra, ze gure lagun Ander Zubilagak ere sorpresatxoa eman digu, eta aurrekoan Inigo Asensiok hemen kontatu zuen, eta ezin zuen kontatu uste dut, baina kontatu egin zuen. Hori da. Kontatzen hasi zen eta halako baten egin zuen, ui! Eta esan zuen, hau ez dakit, esaterik bat dagoen oraindik. Eta hor utzi gintuen intriga horrekin. Lotxagabea, gizona. Bestelare bai, Bai, bestelare bai. Baina bada kontua, Ander Zubilagak argitaratu duela Fly and Leave, eta kontatu digula badatorrela. Zuzeneko disko bat okerrez banago, eta badaudela hor kontu batzuk pedalerak, julen izan daiteke, ez, luperrak. Hori kontua ez da, pedalera eta luperena kontua ez da, hori mundu badago, hori unibertsoa da. Bai, hori da, badira, pedalak eta gitarra soinu ezberdinak ateratzeko, efektu ezberdinak egiteko, geruza ezberdinak grabatu alizateko, besti bat utxetik hasi, zer ez dagoen leku batetik hasi geruzak sortzen, geruza horiek izan litezke perkusio geruzak, basuarenak, gitarrarenak, gero ahotsa erantzi, eta Anderrek eraikitzen ditu, horrela zuzenean kantuak, eta uste dut, orain jarri berri duzun Fly and Leave izeneko hau horren adibide garbia dela, utxetik hasi eta abesti bat nola osatzen duen geruzaz geruza. Entzun eta streaming bidez jarraitzen baduzue ikusi, ze esan bezala zuzenekoa diskoa egin du eta bideoak ere badauzkagu eta hauxe da, Fly and Leave.
your wings and pray home. Down by the river you sail, dying don't belong to yourself. There are 1,000 ways, and only one your way. I heard you pray and say it is hurting, oh Lord. I live in pain. Look, I'm here. I brought your wings. Fly and live. You don't belong to me. Go your own way. You wanna go your way. You got your wings. Why? I'm a better man. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? Entzulek esango dute musika bai, baina ondo dut telesail eta pelikulak, lasai. Hemen puri-purian tartean, Harry Stylesen zinema abesti honekin, gizue beti, telesaiak eta pelikula komendatzen ditugula, eta gaur ere prestatu ditugu. I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Zer iruditzen zaizuen neroni hasten banaiz? Oso ondo. Perfecto. Bale, nik ekarri dizuet, ez dakit entzun duzuen, ze oraintxe estrenatu berri da, duela egun batzuk, aste batzuk, Su Majestad izeneko telesaila. Espainiar telesail bat da, eta izen horrekin, Su Majestad, pentsatuko duzen bezala, ondo pentsatuta, erreginak, printzesak, monarkia, horren ingurukoa da, eta trailerra entzun eta ikusiko dugu. El rey nunca ha estado tan cerca de ser imputado. ¿Qué tengo que ver yo con todo esto? Durante el tiempo que su padre esté fuera, otro miembro de la familia debe asumir las obligaciones de la corona. Hijos. ¿Y mi trabajo? ¿Qué trabajo? Guillermo Salvatierra, tu nuevo secretario. Tenemos una misión importantísima por delante. Se van a requerir ciertos cambios de conducta por su parte. Eres como un robotito. Tenemos que tenerla cerca de los jueces. A ver, ¿quién se tiene el duplex? ¡Yo! Aquí tiene, Alteza. Esto no viene con nada malo, no viene cortado con nada.
Call me the queen bee. No me podéis pedir que salve España, porque España estaba ya mal cuando yo nací. ¡Viva Pilar! ¡Viva! ¡Viva la princesa! Y esta es la mejor idea que habéis tenido, en serio. Bueno, elementu mordoa, Askorako ematen du horietako. Trailerrean askorako ematen du, bai. Bueno, kontatuko dizuet, trailerrean esan duten bezala, kontua da, Espainiako erregea, eta ez dira gaur egungo erreginak, hau da, historio fikzionatu bat da, baina errealitatetik asko edaten du. Terdon, kontatzen du, erregea harrapatzen dutela, dirua izkutatzen, eta badakizue, benetako erregeari gustatzen zaion bezala. Eta orduan, gomendatzen diote hilabete batzuz behintzat, Hego Amerikara joatea, eta bere errege kargutik aldentzea. Eta orduan gertatzen da, utxune bat geratzen dela, eta utxune hori erregaren alabak, Pilar izeneko printzesak, egin beharko duela, edo bete beharko duela utxune hori, baina gertatzen da Pilarrekin? Aperra dela, tuntuna dela, ez zaiola lan egitea gustatzen, ez zagoela oso prestatuta. Gutxi gora bera, monarkiaren... Hori da, nahiko kapritxosa dela, eta bai, monarkiaren isla, eta gainera, telesaila ikusten duzunean, ikusten duzu, nondik atera dituzten, ezaugarri batzuk. Ez da, zehatz-mehatz, erregea da Juan Carlos, eta Pilar da Cristina, edo Elena, edo Victoria Federica, baino ikusten duzu, bere keinu batzuk badirela Victoria Federicarenak, beste batzuk badirela Froilanenak, beste batzuk badirela beste Europako erregin, printzesetatik hartutakoak, beraz, badu baita ere errealitatetik, zut esan, baina hau Diego San Jose eta Borja Kobeagak, Kobeagak egindako telesail bat da, humorezko telesaila da, eta nik ekarri dizuet puri-purian tartera pixka bat decepzionatu egin nauelako. Ara. Hasi nintzen ikusten, esan nuelako. Ikusi nuelako lehenengo ataleko zatitxo bat, lehenengo atalean agertzen da, Pilar joaten dela errege kopara, ez bakizu futbolean errege kopa izaten dela, eta ara joaten dela, eta, bera dagoela urduri, ze errege kopako final horretan, Barsak eta Gironak jokatzen dute. Eta orduan berak esaten du, bi hauek nahiko Kataluniaren aldeko eta independenteak izango dira, eta orduan nire aurkakoak izango dira. Eta, klaro, ez zaite egokitu Real Madrid-Sevillaren aurka. Horiek erregearen alde daude. Baina Barça eta Girona, eta orduan bera joaten da, eta urduri dago, eta txistuka hasten dira zaleak futbol partidoan, eta Pilarrek kamarari begira putasemeak esaten du. Hori ezin du egin. Argi dago. Eta hori, ikusi nuen zati hori eta pentsatu nuen. Ze bitxia. Ze lehenengo ataletan monarkiari egindako kritika nahiko zorrotza ikusi nuen. Eta pentsatu nuen, bidaze interesgarria. Ze ez dakizue, ze gaizki kokatzen dituzten. Hau da, lotxagabeak dira, hitz egiten dute epaileekin nahi duten egiteko, badago eszena bat, epaileek beraien artean hitz egiten dutela kontatuz nola 86an Bilboko festetako kartela egin zutenak atxilatu zituzten, eta terrorismoa utzi zieten, nola Valentziako faia bat egin zuten hau eta injuria esala koronaren gatik, beste 10 urte kartzelan sartu zituztela, nola kokaina ezagin hundik ekarri eta beraien hartu zutela, eta nola ez egize egunkari itxi zuten, eta agertzen da hori guztia, eta agertzen da, nazka emateko moduan kontatzen dute, eta orduan, pentsatu nuen begira, ze ondo, kritika egiten ari dira, kritika gainea, humoretik, baino nahiko horrela azidoa esaten den bezala, eta orduan gustatu zitzaidan. Baina, telesaiak eta talek aurrera egiten duten einean, galdu egiten du pixka bat, humore kutsu hori, eta humorea galtzarekin batera, kritika ere galdu egiten duela, iruditzen zait. Eta bukeraldea pixkat drama gehiago dago, eta bihurtzen da beste telesail bat
esango nuke. Eta orduan, nire gomendio da, lehenengo atalak ikustea, eta telesaia ez bukatzea naiz eta uste soilik 6 atal edo horrela diren, motza da, oso motza da. Baina, bai egia dela, kotatu behar dizu edala, ni hasi nintzela, gustora ikusten, eta elementu batzuk oso interesgarriak iruditu zitzaizkidala kritikatik, eta gero, ez dakit azken finean egia da protagonista dela printzesa, eta orduan zuk telesail batean protagonista bat daukazunean, zuk empatizatu egiten duzu protagonistarekin. Berdina gertatzen den zen La Casa de Papelen lapurrekin empatizatzen zenuen, eta lapurrak ziren, edo Ju telesailean akosatzailearekin empatizatzen zenuen, naiz da jakin, akosatzailea zela. Eta orduan hemen ere, arrisku hori badago. Zu batean, ari zarela monarkia zuritzen nolabait, baina elementu oso interesgarriak ditu. Gustatu zait nola jolastu duten, lehengo elementuak gaur egunera ekarriz, adibidez, badakigu, duela mende batzuetako monarkietan bufoiaren papera hor egoten zela norbait, barrea eta algarak sortzeko gortean, eta hemen gaur egun bufoiak ez daude, baino bakarrizketalariak badaude. Terrun telesailean, printzesak hitz egiten du bakarrizketalari batekin, eta gustatu zait, hartu diot nik elementoria bufoia izango litzateke, edo lehen, aserre balin bazegoen herria erreginekin burua mozten zieten. Orain, zer egiten da, lapikoak hartu, eta balkoietan, lapikokadak egin, eta horrelakoak egiten dituzte orduan nahi, mundu zarra eta mundu berria nola nastu dituzten gustatu zait, baina, esaten dizuet, hori penarekin geratu naizela azkeneko ataletan ikusi dudalako, ez dakit, monarkiaren aldeko aldarria. Bai, ez dakit aldarria den, behintzat azkenean... Ez dezu hain gaizki ikusten monarkia beranik ere ikusi telesaia. Ez dakit ikusi dezun Ana Castilloren elkarrezketaren bat edo beste, niri aterazitzen korte bat, grazia pixkatintzean, justo lehenengo kapitulo horren inguruan, azkenean katalanek jolasten dute, eta bere esaldi bat, bai da, jo putos katalanes. Eta bera komentatzen zuen, hori grabatu baino lehen eskatu zula momentu bat deitu ziela, haien bere guraso ize, Ana, Bartzelonakoa da. Eta esan ziela, jo barkatu, baino esken ni joa esatea putos katalanes, eta barkamena eskatu nahi nizuen esan baino lehen. Eta hori kontatzen zuen, Anak, egia nik telesaia gustora ikusi eta azkar ikusten den telesail bada, baino bai arrazoi pixka daukazu, Juri, kritika galtzen joten da. Baino, hala ere, oso erraz ikusten duzu, aizu girotuta oso ondo nik uste egin dutela jantzi aldetik interesgarria da ikustea, eta gero, naiz eta ez dakigun horrela den, baden ala ez, ikustea barrutik pixka bat nola funtzionatzen duen ere interesgarria da, gertatzen da, badaukala erregeak batean Madrilgo erdialdean etxe bat eta inork ez daki, eta etxe horretan, zen gauzak egiten zituzten, epaien kontu hori oso interesgarria da, baita nola barrez lertzen esaten duten, hori, Bilboko gazte batzuk atxilotu zituztela, festatako kartela egitagatik, eta horrelako gauzak badaude, beraz, ez dakit gomendio edo ez gomendioa den azken finean, baina ekarri nahi nizuen eta kontatu nahi nizuen, eta zuen iritziare jakin nahi. Bai, azpimarratzeko aktoreak oso ondo daudela, Ana Castillo da Pilar Printzesa, baino Ramon Barea ateratzen da baita ere, Eduardo Alterio, eta badaude hor aktore interesgarriak, beraz, hortzen ere gomendio, ez gomendioa, eta Julen, zureak Paradise izena da. Paradise, esango dut, oraindik ez dudala bukatu. Izan ditut, arazo tekniko txiki batzuk, eta ezin izan dut bukatu, baina 3 laurdenak gutxi gora bera ikusi ditut, eta uste dut nolabaiteko zilegitasun gutxienekoa badaukadala telesailaren inguruan hitz egiteko. Aipatu duzunaren bidetik, hau ere nahiko laburra da, 8 kapitulo dituen telesailoa da, 2025aren hasieran urtarrilean estrenatu zuten Disney plataforman, eta Paradise esan duzun bezala izena du, Dan Fogelmanen ekoizpen bada, eta ez da, egoera distopiko bat edo dela esan den genezake, izan ere, bunker batean gertatzen da, estatu batuetako Colorado inguruan gertatu da, zerbait, eraso apokaliptiko moduko zerbait, eta zer egin dute, lurpean hiri bat eraiki,
hasieran ez zara konturatzen lurpean dagoenik, ero ikusten duzu lurpean dagoela, eta bertan, hantxe dago, Ameriketako Estatu Batuetako presidentea izango litzatekena, eta nolabait ere, telesailaren ardatzean kokatzen da, Ameriketako Estatu Batuetako presidente horren, zaintzaz arduratzen den, ez dakit, bizkartzaina, edo bere segurtasun taldea. Eta horko agente bat, bereziki, Sterling Brownek gorpuzten duen aktorea, Xavier irakurtzen dugu, baina beraiek oso modu berezian ahoskatzen dute. Xavier. Bai, hori da. Oso modu kuriosoa gintzen. Xavier, azpititunetan zuk Xavier. Niretzako Xavier da. Xavier. Xavier Colinas, niretzako, eta berentzako Xavier Collins. Gauzatxo bat, esan duzu, hasiera batean ikusleak ez dakiela lurpean daudela. Segituan konturatzen zara, Bai, baina argia dago, ez da ilun... Bai, horrelaxe dago, baina guztia da programatutako. Eta betiko alako batean agertzen da, hori guztia kontrolatzen duten zentralita hori, eta hor dagoen azpiegitura guztia, eta hori guztia agertzen da. Orduan, kontua zer da, presidente jauna, Estatu Batuetako presidente jauna, hilda agertzen da. Bere etxeko, bere logelan. Xavierrek ez du lana bere oso ondo egin. Hor dago kontua, hor dago gakoa. Goi hori, oraindik ez dut amaitu, ez dakit azkenen Xavierrek bere lana ondo edo gaizki egin duen, eta kontua da gertaera hori eman da, presidentea bere logelan hilda agertu da, goizean Collins agentea bere esnatzera joaten dena, edo berari deitzera joaten denean konturatzen da ez diolateri zabaltzen, eta laugarren aldizu atea jotakoan, gelara sartzen da, eta topatzen du. Eta horren bueltan, hasten dira gauzatxoa gertatzen, zurrumurruak, zer gertatu ote den, norri izan ote den, ze hori da, ez dago berez kanpotik inork ezin du erasorik egin, esan nahi dute, hiri horretan bizi direna bakarrik bizi dira, orduan ja pixka bat hasten zara ikusten, kapituloek aurrera egin alasten zara ikusten, gobernuan edo aginte postuetan daudenen artean ere, ezberdin pentsatzen duen jendea, batak bestearekiko errezeloak ere bai, segurtasun talde honetako kideen inguruan ere sortzen dira zalantzak, norri izan ote daiteken, beraien artean dagoen norbait ote den, ez, betikoa, erraz ikusten den telesail bat, kapituloak oso 40 minutu inguruko iraupena dute, eta hori, tramak harrapatu egiten zaitu, eta igande arratsalde bat guraldi txarrarekin harrapatzen bat duzu, 8 kapituloak ez dakit, baina dosteko, ondo dago. Konturatu zara, 2 aste jarraian etorri zarela ona gomendioak egitera, eta bietan eraso baten ondorengo telesaia gomendatu dituzula, aurrekoan zen zibererasoa. Bai. Eta oraingoan da, eraso bat zegoen baita, ez? Hilda agertu da, presidentea. Ez, baina... Aurretik zerbait apokaliptiko. Hori ez dute berezik irakusten. Bale. Horregatik bizi dira lurpean. Hori da. Esate baterako, une batean, aginte postuan dagoen pertsona batek bidaltzen ditu 4 agente, 4 polizia agente, joan daitezela kanpora, kanpoan egoera nola dagoen ikustera, eta pertsona horre bera bidaltzen du beste agente bat, bidali ditu horiek hiltzera. Beraz, gauza nasia dago, korapilo bat askatu behar da, uste dut askatzen ari dela, ninoan parean gutxi gora bera, baina oraindik ere geratzen zei, beraz ez dute azken balorazio orokorrik egingo, ze oraindik ez dut bukatu, espero dute egun hauetan bukatzen ere arazo teknikoa konpontzen badira. Trailerrean ikusten da Xavier tipo majoa dela. Marrazten du... Gero Xavierrek ere badu bere motxilatxoa, eta hor gauza asko. Ez ikusi dugu trailerrean, ez da norbaiti marrazten diola bihotz bat, seme-alabei, ez? Bazkaria prestatzerakoan, eta... Xavierrek 2 seme-alaba ditu, eta bere emazte hilda dago. Ara? Orduan, bera, 2 seme-alabekin bizi da... Badakigu zergatik dagoen hilda emaztea? Nik ez, oraindik. Telesaietan hori garrantzitsua izaten da, Baina, ja, emazterik gabe erakusten digute hasieratik, familia hori. Bai, baina agian, eta teoria dagoen, Xavier dabil mendeku bila, norbaitek bere emaztea akatu duelako. Agian. Teorietako bat izan daiteke. Nik ez dut ikusi telesaia ez, atal bakar bat bera ere, baina, bueno,
teoriak egitea eta hipotizatzea eskurtzatzea eguta. Kontua da, Xavier, belarrondoko bat ematen baldin badizu, lau bueltaka pasako dituzula. Bai, ezta? Dantzan, bai, beraz, Xavier, ondo emateko be izango da. Vale, orduan, Paradise esan duzu, eta hau, barkatu ze... Disneyen dago. Disney Disneyen dago. Plusen dago, vale. Ikusgai, beraz, hortxe. Vale, eta zure arazo teknikoak Disneyekin dira? Bueno, Disney eta beste ematekin. Eta Iune, zuk zer gomendatu nahi diguzu? Ba, nik beste telesail nahiko motz bat ekarri dut, Maid izena du ingelesez, eta La Asistenta gaztelaniaz, eta Netflixeko telesaila da. Telesail honek ditu 10 kapitulu, eta pixkat Julenen antzera 50 minutuko kapituluak dira, baten bateko ordu bat badauka, baina hortxe kapituluak nahiko errex ikusten dien telesaila da. Eta, bueno, Molly Smith Metzler da sortzailea, baina, bueno, hemen ikusiko duguna da Margaret Qualley jartzen du, bueno, bera da protagonista, eta hasieratik ikusiko dugu, bueno, lehenengo kapitulua horrela hasten da, berak nola hartzen duen bere alaba, ez dakit, 4 bat urte edo ditu alabak esango nuke, eta gauaren erdian ies egiten du haien etxetik. Kontua da, bueno, ba, bere bikote kidea edo bikote hoia erasoak egin izan dizkiola oso hasieratikan, eta aurra daukatela, ba, bueno, ba, aurdun gelditu zelako, eta azkenean aurra eukitzea erabakitzen duelako, baina neska honen kasuan, ba, diru iturririk gabeko neska da, amaren aldetik, bueno, amak dauzka gaixotasun eta problema ezberdinak, orduan amarekin kontatzeko aukerarik ez dauka, aita ere, bueno, aspaldi haiengandik urrutira joandako pertsona bada, eta orduan ba, bakarrik dago bere alabarekin. Eta telesailan zehar ikusiko duguna da nola ba, saiatzen den ba, bidea egiten aurrera ateratzeko, bere diru iturria edo lortzen duena da ba, hori, asistenta moduan edo garbitzaile moduan etxe ezberdinetan aritzea. Eta ikusten dira gauza ezberdinak, ikusten da nola joaten den bueno, toki batera non emakume erasotuak dauden, eta haien seme-alabekin bizi diren ba, babes pixu batzuetan, eta hango pertsona ezberdinak ezagutzen dira, gerora baten ba, berriro bikotearen gana hurbiltzen ikusten da, saiatzen da ere, bueno, pertsona bera, Margareten protagonista bera, oraintxe bertan ez daukat gogoan nola izena duen pertsonaiak, ikusten da ere bere saiakerak azkenean umeak aita ere izan dezan, eta naiz eta erasotua bera den aurrari ez dio inoiz ezer egin, orduan, bueno, ba, bintzat aita izan dezan tratu horiek. Ikusten dira gauza ezberdin asko, nola laguntza eskatzea joaten denean edo lan bila joaten denean zenbat pauta bete behar ditun, eta horiek betetzeko zailtasunak, etxerik gabe egotea, gauza ezberdinak ikusten dira, bera pertsonaia bera oso gaztea da, gazte ikusten da, eta bueno, azkar ikusten den telesail bada, ez da erraxa, osea, errez ikusten da telesaila, baina ez da erraxa gaia bera ikustea, eta nik oso gustora ikusi nuen, horregatik gomendatzen dut. Niri agertu zaite honein, ze telesailak esan dugu duela urte batzuk baditu. Baditu, bai. 2021 batean argitaratu zuten telesaila, baina orain berriro eukidu hori esan behar nuen, niri ere orain agertu zait, streaming plataformek eta orain gomendatu diate berriro, Margaret Qualley agertu delako The Substance pelikulan, hainbat sari irabazi ditu delako, Urrezko Globo eta sari banaketa hauetan, eta badagoelako, badela aktore bat puripurian dagoena, eta orain jendeak Substance ikusi eta Margaretekin maite mindu denak, orain aurretik egindako lanak ikusi nahi dituelako, eta orduan berriro dagoelako telesaia horixe, puripurian, gure sekzioak dioen bezala. Esan duzu, gai gogorrak direla, nik ez du telesaia ikusi, zatitxo batzuk agertu zeizkit, eta egia da, batzuetan kosta egiten zaidala, egunaren arabera, horrelako telesaiak ikustea edo horrelako pelikulak ikustea batzutan behar dudala, ez dakit, Simpson darren atal bat jarri, eta mundu erekin aserre balin banago ez dudala aserre gehiago nahi, eta antxietatea sortuko didala horrelako zerbaitek, baina besteetan kontrakoan nahi dudala horrelakoak ikusi, gustatzen zaidalako ikustea nola islatzen den fikzioan, eta mainstreamean batez ere,
benetan gertatzen den hau da, emakume honek Margaret Qualleyk gorpuzten duen pertsonaiak, izen bat edukiko du, orain ez dakitela zein den, baina izan detzake beste 1000 izen, ze 1000 emakume daude munduan zehar beraien alaba aurrera ateratzeko, etxeak garbitzen lanean ari direnak, eta bikotekide hoi abusatzaiengatik iesean dabiltzanak, beraz, proposamen interesgarria ikusi ez duenak ikusteko, eta hoxek izan dira gure eguneko 3 proposamenak. Gogoraraziz, Su Majestad, komedia bat, Amazon Primeen dago eskuragarri, Espainiarra, oraintxe bertan estrenatutakoa, Borja Kobeaga eta Diego San Joseke egindakoa, esan bezala, Ana Castillo, Eduardo Alterio, Ramon Barearekin, monarkia, humorea, dentarik duena. Bestetik, Paradise? Disney Plusen dagoena, esan dugun bezala, badago hor, Estatu Batuetako presidentea, norbaitek hil egiten du, badaukagu hor, hilda agertzen da, ez dakigu, norbaitek hil egin duen edo ez, hilda agertu da. Bere segurtasun taldea, bere agente horiek, bere bizkartzaia, Xavier izan duen bizkartzaia, Xavier, vale. Beste ardura postu eta aginte postuetan dauden beste pertsonaia batzuk ere, gako bihurtzen dira. Telesaiak aurrera eginala. Denboraldi bakarra. Oraingoz bai, 8 ataleko denboraldi bakarra jarri dute, ikusgai, esango dizut. Bukatzen denean, ea trazari baduen jarraitzeko edo dena argituta geratzen den. Su Majestadek ere ez dut esan, baina denboraldi bakarra, baina ikusi dut sareetan, iruzkinetan jendeak eskatzen duela bigarren denboraldia, ez dakite iritsiko den, baina nik idatziz ikusi ditut gauza asko eskatuz, eta bestetik dugu Made Netflixen dagoela ikusgai, hemen hau ere denboraldi bakarra eta gaina ondo izten da, ez da, ez zuela arrakastarik izan eta moztu zutela, 10 kapitulutan dena kontatzen duen. Hasi eta buka. Horixek izan dira gure gaurko gomendioak, datorren astean gehiago, baina gaurkoz horixe ikusi, eta gero txatean kontatu, ea zer iruditu zaizuen. Zigor, Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukera, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaldeko 6etan. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den
zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena, bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Eta horrela iritsi dira goizeko 11ak eta joan behar gara Naiz Irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera gure lankide Oñatz Aizpururen eskutik. Egunon, Oñatz? Egunon Goiuri eta egunon entzule guztiak. Bai, gaurkoan albiste desberdina ditugu eta haietako bat da tortura jasan zituzten 5 pertsona gehiago estatuaren indarkeriaren biktimatzat aitortu dituela Nafarroako gobernuak 1981 eta 2010 arteko tortura kasua dira. Egiari Zorrek eta torturatuen sareak eman du honen berri. Floren Beraza, Txaro Buñuel, Cecilio Ruiz, Patricia Perales eta Izaskun Juarezek kasuak onartu dituela Nafarroko gobernuak. 159 eskaeretatik 53 onartu dira gaurkoz, eta aipatzen ari garen pertsona hauen atxiloaldiak Guardia Zibilak eta Espainiako poliziak eginiko tortura kasuak dira. 4, Espainiako poliziak, 2 Guardia Zibilak. Esan bezala, jada aitortutako ez gain, beste asko dira 1960ko aurreko hamarkadetan ere motivazio politikoko giza eskubideen urraketa jasan eta aitortzarik ez duten Euskal Herritarrak, eta horregatik Egiari Zorrek eta torturatuen sarea dei egin die biktimek aitortza eskerak aurkez ditzaten. Horretarako tarte dute 2027ko uztailera arte eta 2 eragile prest dira tramitazioa egiten laguntzeko. Positiboki baloratu dituzte ere aitorpen berri hauek, hainbat aldiz ukaturiko errealitate baten egiarantz aurrera pausoa direlako. Aitortza hoien oinarriak finkatzen joan behar dutela uste dute, estatuaren biktima guztiekin eta haien gertuko guztiekin erreparazio integralerako bideak zabaltzea espero dutela adirazi baitute. Azken orduetan bestalde Donald Trump entzun dugu esanaz baiet Estatu Batuetako presidenteak harremanetan diharduela Vladimir Putinekin eta ziurrenik biharko berarekin hitz egiteko aukera edukiko duela uste baitu. Errusiarekin negoziaketak ondo doazela, suetena Ukrainan aurrera eramateko ongi ezagutzen duela Putin esan du Trumpek, eta proposamenari baiezkoa emango diola uste duela. Akordiorik ez izatea kaltegarria dela mundu guztiarentzat eta gatazka eteteko akordio lotuta dagoela Ukrainarekin esan du. Momentu honetan Errusiarekin ari direla negoziatzen. Azken aipamen bat kasu honetan Bilbon izandako sutearen bueltan, itzaldi dituzte bertako suteko gauza guztiak. Bilbon Labairu kalean, dakizuenez gaur goizeko 8etan, sutea piztu da eta bertako bizilagun bat 74 urteko emakumezkoa hil egin da, eta bere bikotekidea 78koa larri ospitaleratu egin behar izan dute, baina baita berarekin batera kea arnasteagatik etxebizitza horretan bizi diren beste batzuk ere erietxeratu behar izan dituzte. Sutea aipatu kaleko 28. ezkaratzean piztu da, lehenengo Soleruko etxebizitzan eta hango bizilagunak dira larri daudenak. Esan da bezala 74 urteko emakumezko hau hil egin baita. Errepietan ez da nabarmentzeko deus, beraz onaino, momentuz kontatzeko genuen, Goiuri bigarren kafeako lagun zuena deitza. Eskerrik asko Oñatz, gero gehiago dakizuen bezala, guk aurrera egin behar dugu. Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde datorrelako gurera baneo. Lehenengo musika pixka bat. Mintzozen errekari, xorieri mintzozen errekari, xorieri mintzozen xoro bat entzat zaukaten, xorieri mintzozen errekari, xorieri mintzozen errekari, xorieri mintzozen errekari, oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri, mintzozen aizeri, xoro bat entzat zaukaten.
zakien irakurtzen gizonen liburutan, ez zakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ez zakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro bat entzat zaukaten. Liburutan, zeruko seinaletan ta jenden bihotzetan, ez zakien irakurtzen gizonen liburutan, ez zakien irakurtzen gizonen liburutan, ez zakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ez zakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten. Eta guk xoriekin ez, baina gure kolaboratzaiekin bai hitz egiten dugula, eta astlenero bezala txiribuelta eman beharko dugula, eta txiribuelta emateko Josune Belez de Mendizabalekin hitz egiten du normalean, badirudi Josunek ez gaituela entzuten, baino entzungo gaitu, lasai egon. Iba a suceder, no sé, solo pienso que quizás tal vez el destino tuvo algo que ver. Ya sé que lo digo todo el rato y es que digo no ha podido ser, solo suerte no ha podido ser. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú, una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú. Igual mirar iren batekin, baina beti zurekin, nada imposible banekin. Tazu, kanaria ruarte bat, tani, kantauriko beste bat, zatoz, dena jantziko da urdin, arroz. Una amiguita como tú, una amiguita como tú. Egunon, Josune Belez de Mendizabal Fernandez Garaialde. Egunon, zer moduz? Ondo, eta zu? Bueno, pues hementxe, astelen handiarekin egia zan. Atzo estreinaldia izan genuen loraldian, eta oso berandu ailegatu ginen etxera. Eta gaur, kostata, bai? Baina ondo joan zen? Oso ondo, bai. A ber, estreinalia absolutoa zen, eta urduritasuna hortxe zegoen. Baina, bueno, a ber, jendeak ala zuen, gustora hartu zutela pieza, eta olakoetan nik ere eskertzen dut, eta posa hondiz, bai. Neke gaur nago, ez dakit maratoi bat edo bi egin izan banitu bezala, increíble, zelako agujerak, eta zandu, bueno, hainbesterako ez da, bai mugitzen naiz estena, baina ez hainbesterako, baina bai, eta begizuloak ere bai, bueno, pues hortxe daude. Baina gustora bai, oso gustora. Bueno, norbaitek galdetzen badu, esan dezakezu batzo Bartzelonako maratoian aritu zinela, eta horregatik zaudela nekatuta.
Hoixe, pues listo, hori izango dut. Bueno, posten gara, estrainaldia ondo joan zelako, eta posten gara, nekatuta izan arren, hemen zaitugulako, ze zurrunbilo ez hitz egin behar dugu. Bai, zurrunbilo, ze por cierto, bueno, gaur dakate, hola, ja, txiribuelta partikularran ere buruan, baina zurrunbilo duela ezain beste, ez dakit kokatzen denboran, baina entzungo zenuten, aurrekoan ibili nintzen begiratzen web horrian, baratza aretoak antolatzen duen jaialdi bat da, zurrunbilo, baina azken asteetan uste dut gaizki ez banabil behintzat, Osakidetzak ere zurrunbilo izeneko ez dakit zer, atera duela. Eta orduan bai, hori izan zen pixkat nire txiribuelta bilatu nuenean zurrunbilo, derrepentean beste zerbait atea zitzaidala osasunarekin erlazionatu, eta esan nuen, bueno, igual akaso, arte eszenikoek ere badokate olako terapia edo osasunari begirako kutsu bat, baina, bueno, etzen gauza bera, Hau, ari gara zurrunbilo, esan dizudan bezala, arte eszeniko garaikideak euskeraz, eta Gasteizen ospatzen den jaialdia da. Aurten izango da martxoaren 27-8 eta gauza ezberdinak izango ditu aurten programatuta baratzaretoak, ez bakarrik baratzaretoan, baizik eta hau da gure gaurko gaia, lotuta IAKarekin, Izaskun Arrue kulturgunearekin. Baratza beti saiatu izan da sarea pixkat handitzen, ez da? Hau da, arte eszenikoekin zerikusia daukaten gauzek, bakarrik ez ezatela tokia izan, programatzen den leku horretan, baizik eta zabaltzea gehiago hirira. Eta azkeneko 2 urtetan, Arabako kampuseko pabilloian aritu izan gara, zurrunbilon ere bai, saiatzen pixkat jende gazte arte eszenikoietara ekartzen, eta 2 urte izan dira olakoak, baina Izaskun Arrue bueltan edo inauguratu zenetik, pixkat ere baratzak ikusten du hori ere dela tokia, gauzak egiteko tokia. Eta baratza ez dago oso urrun, zeatik, Izaskun Arruetik, Izaskun Arrue dago Herreria kalean, eta baratza Aldabe plazatxoan pixkat berago. Orduan, besteak beste programazio bat daukaten, ungero azalduko dugun, baina tailer bat ere egingo dute. Tailer horrek proposatzen duena, aparte de oso ondo pasatuko duela ara doanak, seguro bikain pasako duela, proposatzen du zubi bat egitea baratza eta Izaskun Arruaren artean. Kale jirantzeko bat. Baina, ia, hau nik kontatu baino, hobe igual, Marina Suárez Ortiz de Zaratek kontatzen badigu bai, zertan datzan, tailerrak. Ados, entzun dezagun zer dioen. Tercer intento. A ver, kontatuko dizut, hemen aldapa egotzen, sei ideia landuko ditugu tailer hontan. Bueno, batu gara parasite edo parasite eta tripak, ez gara danok egongo, baina, bueno, eta ideia da kale jira, orain rampa mekanikotan nago, kale jira performatiko bat egitea, bale? Kale jira performatiko honek bi areto lotuko ditu, baratzaretoa eta Izaskun Arrue kulturgunea. Bertan izango direlako ekitaldi zurrunbilon dauden ekitaldi batzuk, ezberdinak. Eta bueno, tailerran egingo duguna zer da, betiko gauza esperimentalak. Gorputzetik abiatuko dira materialak, material fisikoak landuko ditugu, soinuzkoak, eta, bueno, asmoa da talde batek material fisiko, soinu fisiko, auskalo testua edo egongo den, material hori sortzea, bai individuala, bai kolektiboa, eta horrekin, olako koro bizarro, extraño batek gidatuko du publikoa leku batetik bestera. Ez dakigu ondo zer egingo dugun, ze askotan taldeak beti baldintzatzen du egiten duguna, orduan, ikusi behar dugu gure tresnetatik zer ateratzen den
talde horretatik. Orduan animatzen dugu jende guztia, parte hartzera, gero eta gehiago, gero eta politagoa geratuko da. Eta hori, info gehiago webgunean egongo da, beti bezala, eta oso itxura ona dauka jaialdiak, así que jende animatzen dugu ere etortzera. Tradizioa eskuetan, enbogetan dago, bizitza aizkorak ezan. Bueno, txalotu egin behar dugu, maldan gora audio bat bidaltzeagatik, Hemen nabaritzen zen nekea, nabaritzen zen arnaz estuka, baino kontatu beharreko, eta gainera hemen Gorkak txaten idatzi du, zein ederrak Gasteizko soinuak. Bai, jolin, Gasteize gaztelenzan dozkan soinuak, ez? Pentsatuko duzu, arabarra hauek neke inda dauz, ni hasi nahi zolan kontatzen ere neke, marinari hasi da, arnoz estuka, eta holan, baina, azkenean hemen beti esaten dugu ez, Gasteiz nahiko laua dela, baina, hor alde zaharrara igotzeko eta jeisteko, maldak daude, eta ibiltzen goazenean askotan filmatzen gara audioak bidaltzen, eta, ez dakit. Bikoizketa ikastaroa ematen du, ez dut esango ze generokoa. Baina, holaxe, Marina kontatu digu, eta gainera, tailer hau irekia da, ez nahi duenak aukera dauka izan amateko, doakoa da, eta berak ondo esan duen bezala, eta gaina ja bere arnasketarekin kasi estenifikatu du, fisikoa izango da. Divertigarria, seguro, esan dudan bezala, kalejira performatiko horrek hartuko ditu, ez dakit zenbat metrora llegatzen den, ez dago distantzia haundirik, da kale bat gurutzatzea, baratzaretoa, Izaskun-Arrue tailerrarekin, eta gero horretaz aparte, ipatu ez dudan bezala, ostegunean, martxoaren 27an, hasiko da Zurrunbilo jaialdia, nun eta Garaionen, Sare hori zabaltzeko asmoz, Ozaetara jungo gara, eta antxe egongo da zine emanaldia. Bai, gero, badira beste programa, esango dut ekitaldiak, eta martxoaren 28an, hau izango da ostiralarekin, Aztia pieza dator. Metro kuadrokak prestatu duen azken pieza da Aztia, hori ikusteko aukera egongo da Baratzan, gero tailerra egongo da esan bezala egun hauetan zehar, martxoaren 29an ja zubilan hori egiten kalejira performatikoa egongo da, Izaskun-Arruera, eta 30an igandearekin izango dugu Laura Penagos putaren bakarrizketa eroetxean piezarekin. Orduan, nik gonbidatzen zaituztet, holan, eta Gorkak aipatu duen zenbat gauza dauden hemen Gasteizen eta, hori kuskus edatzera pixkat hor Baratza aretoko webgunean, eta bertan, zehatz-mehatz, orduak zer izango den eta prezioa ere bai batzutan, piezena, batezera, hori dana hortxe agertuko da Zurrunbilo 2025 Baratza aretoak antolatzen duena, zakitzen magarren edizioa den, baina, aurten bereziaz, elkarlanean iakarekin. Hemen Gorkak jarri du, bera badoala, itzordua bazuela, Gasteizen joteko martxoaren 28an, Mikel Urdengarinek kantatzen duelako dakizue, Gorkak itzordua non Gorkaan eta bazuela plana, eta orain plan gehiago dituela Josuneri esker. Bai, Nikola, oso pozik, beste herrialdetatik etortzen baldin bat zarete, bakizu hemen publipillo bat egiten dugu, oso gogotxu gaude, eta gauza gehiago dauz ere bai, eta euskeraz asko, eta orduan, posten gara, eta hori ere zabaltzeko aukera emateagatik, eskerrik asko, zuei, bigarren kafeko saioko lankidei. Guri Josune asko gustatzen zaigu, etortzen zarenean ona guri kontatzea zer dagoen Araba aldetik, guk ere, batzuetan, ies egiteko gure herri ondatik, ze nola estudioa hemen daukagun, askotan ez gara hemendik irteten, baina gustatzen zaigu joatea, bisitak egitea, badakizu, eta balin bada plan kultural baten aitzakian, asko hobeto. Hori bai, gero hemen guk ez dugu aipatzen, baina plan guztien ondoren, edo aurretik, orduaren arabera. Edo aurretik eta ondoren. Egin behar da, mokadutxoa, zerbait jan, zerbait hartu. Bai, noski. Aurretik atariko eta gero balorazioa.
Oie, eta nik ere hori zordizuet bizita bat, Orain esan duzula mokadutxoa, ez dakit zergatik kroketa torri zait. Zuek kroketa inoiz aipatu duzu, ez da? Nire memoria dabil kilikolo, baina bueno, kroketa zalean zen. Bai, claro, eipintzen zu, lako arpegia de no sé que me habla, bai, bakizu, kroketa, bai. Akaso noiz bai, Bai, ez egia da guk alde batetik hemen kroketak gustoko ditugula eta kroketa jatera joaten garela noiz hemen. Bestela ere, noiz behinka June Romatetek ekartzen dizkigula berak egindako gaietatxoak eta bizkotxoak eta horrelakoak. Beste batzuetan. Entzun duzu ez da, June? Bai, aurreko astelenean, etorri nintzen lehenengo eguna izan zen, eta saioa bukatu zen esaten, June, hurrengo astean ekarri gaietak. Gaur saioan erdian. Ez ditut. A ber. Jakimanu Julen zuen mentzinela ekarriko nitu. Ara. Gozatxo bat. 952. saioa dugu. 1000. gertu dago. Osata. Ospatzeko janaria behar dugu. Zepresio. Mila galleta egin dugune. 1000 galleta hori. Bueno, ez da zaila. Ni gerturatuko naiz eta. Bai, Osune, eskerrik asko nola gorkak Mikel Urdangarin aipatu den Mikel Urdangarin entzungo dugu oraintxe eta agurtu egingo zaitugu. Deskantxatu. Esan duzu nekatuta zaudela, estreinaldi alde batetik, Bartzelonako maratoia hipotetikoa bestetik, eta eskantxatzeko tarteare hartu behar duzula. Eskerrik asko, Josune. Eskerrik asko zuei. Venga, laster arte. Agur. Aio. Bai lagunak edertzen du mundua, bai bihotzak edertzen du mundua, bai berdintasunak edertzen du mundua, eta zuk ere, eta zuk eta zuk ere, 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 eta zuk ere. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lagun batzuen etxean afaldu ondoren, 1983ko urriaren 15ean, Josian Lasak eta Josi Zabalak gaua luzatu nahi izan zuten Arrangoitzeko festetara joan da. Lagunei autoa maileguan eskatu zieten eta Biarramunean itzultzeko konpromiso hartu zuten. Baina ez zuten, autoa inoiz itzuli. Ibilgailua aparkatuta utzi zuten lekuan aurkitu zuten. Renault Lauele ura etzen mugitu, baina ate irigita zegoen eta gazteen gauza batzuk zauden barruan. Bi arrain ertain erori dira Frantzian. Hori esan omen zion goizaldean Enrique Rodríguez Galindo Guardia Zibilaren Intxaurrondoko kuarteleko komandanteak Julen Elgorriaga sozialistari,
Felipe Gonzalezen kabinete berriko Gipuzkoako gobernadore zibilari. Horrela, jaio ziren galak, eta horrela hasi zen bi familien amesgaiztoa, eta galderak, eta zalantzak, eta erantzunezak. Mila batziun eta 85 urtarriaren 20an, Alakanteko Busot herri txikiko Foiadoko besbideskan zebilen ehiztari batek 6 metro inguruko sakonerako hobi bat aurkitu zuen. Kare biziz estalitako bi gorpu zituena. Ramon Sorianok, alaxe izena zuen ehiztariak, behin hilobia irikita ikusi zuen gorpuek hauak estalita zituztela, begiak zinta isolatzaiez estaliak, eta oraindik benda hondarrak ere bazituztela. 4.000 biztanletik beheko Alakanteko udalerri lasai hartan ordea, aurkikuntza horrek ez zituen hautsak bereziki harrotu. 10 urte pasa ziren arte. Mila 1985ko martxoaren 17an, hau da, gaurko egunez duela 30 urte, bi gorpu horiek Lasa eta Zabalarenak zirela baieztatu zuten arte. I'm coming up only to show you down for. Albisteak Euskal Herria astindu zuen. Kasuaren inguruko isiltasuna 12 urtez luzatu baitzen. 1985ko martxoaren 21 arte. Egin egunkariak eman zuen egun horretan albistea. Eta horrelaxe, kontatzen du Joseba Salvador kazetariak, berak idatzi baitzuen albistea. Bezperan, arratsaldez, Egin egunkariko erredakziora Lasa eta Zabala kasuari buruzko berri garrantzitsuak zeudenaren informazioa iritsi zen. Telefono hitz egitea arriskutsua zenez, kasua zeramaten abokatuengana joatea erabaki zuten kazetariek. Korrika eta presaka, jakinik estatu mailako beste egunkari batek albistea hurrengo egunean kaleratuko zuela. Eta albistea hauxe zen. Alakanteko gorpu biltegi batean indarkeria zantzuak zituzten bi gorpu azaldu dira. Ia zalantzari gabe, Josian Lasa eta Josi Zabalarenak. Pako Etxeberriak identifikatu zituen gorpuak. Egin albiste argitaratu baino hilabete lehenago, Espainiako Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak eta Alakanteko Probintzia Auzitegiko Polizia Judizialak beharrezko pausoak eman zituzten hamarkada luze batean, inork eskatu ez zituen gorpuen nortasuna egiaztatzeko. Epaiak azpimarratzen zuenez, prentsan agertutako azalpenek eta beste prozesu batzuetan inplikatutako pertsonek gorpuak desagerrazteko kare bizia erabiltzari buruz egindako iruzkinek, Jesus García polizia ariak lotzera eta gorpuak identifikatzeko kudeak eta kabiatzera eraman zuten. Bi Tolosarren gorpuak aurkitu ondoren, pieza kuadratzea denbora kontua izan zen. Urte asko lehenago, askapenerako talde antiterroristetako, hau da, Galeko kide gisa identifikatu zen pertsona batek, krimen bikoitza aldarrikatu zuen Alakant irratira egindako dei batean. Pertsona horrek, 1984ko urtarriaren 20an deitu zuen, arratsaldeko 4 eta 4 denean aipatutako irratira, eta 4 puntuko komunikatu bat irakurri zuen, ahots urduriz. Horietako batean zehaztu zuen bi errefuxiatuen exekuzioa egun hartako arratsaldeko 3etan egintzela. Baina polizia ikertzaileek ez zion sinesgarritasunik eman deklarazio horri. Nola ba, Felipe González Espainiako presidentearen agintaldian estatu terrorismoa praktikatu zuen erakunde parapolizialaren lehen ekintza onartzea izango baitzen. I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place.
2000ko maiatzean Espainiako Auzitegi Nazionalak sententzia atera zuen. Enrique Rodríguez Galindo, Julen Elgorriaga, Angel Bakero, Felipe Baioleal eta Enrique Dorado, Josean Lasa eta Josi Zabala bahitu, torturatu, hil eta desagerrarazteagatik guztira 375 urteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten. Galindo eta Elgorriagari 75 urteko zigorra, Bakerori 73 urtekoa eta Baiolear eta Doradori 71 urteko zigorra. Haietako bakar batek ere ez du 10 urte eman kartzelan. Galindok 5 urte eta 5 hilabete egin zituen preso, osasun arazoengatik libre utzi zuten arte. Elgorriagak 21 hilabete egin zituen preso eta bera ere osasun arazoengatik aske utzi zuten. Gezur asko egon ziren prozesuan, baina gaur 30 urte beranduago badakigu egia. Eta hori hein handi batean bada gaurko egunez Paco Etxeberriak egindako lanari esker. Eta beraz, efemeride hau gogorarazi nahi izan dugu bigarren kafean. So tired of excuses, taking me away from my home. Every mistake I make takes me away from my home. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Don't read your mind. Think about your dumb face all the time. Living in your glass house, I'm outside. Looking in the big blue eyes. Did it just to hurt me and make me cry? Smiling through it all, yeah, that's my life. You're an idiot now. Eta efemerideak alde batera utzita, bagoaz, beste gai batekin, Lumafest ezagutu nahi dugulako. Gaur egun gazteen artean pantailak, bideojokoak eta film eta telesaiak nagusi direla uste bada ere, askok nahi izaten dute liburu baten horrien artean galdu eta mundu ezberdinak esploratzen ibili. Adibide nabarmena da esaterako, TikTok sare sozialean geroz eta handiagoa den irakurle komunitatea. Haien artean, liburuen inguruan hitz egin eta gomendatzeko erabiltzen dutena. I'm not that evolved, I'm sorry she's missing it. Sad, sad boy, not my business, but I... Bada, gazteentzako literatura eta gazteen sorkuntza bultzatuak 2022an Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura zuzendaritzak ekimen berria jarri zuen martxan. Lumafest izena jarri ziotena. Idazle ezberdinekin topaketak eta elkarrezketak antolatzen hasi ziren eta aurten 4. urtez jarraian apirilean ospatuko da Lumafest. Hala ere honen inguruan gehiago jakiteko asmoz haiengana jo dugu eta gaur gurean dugu Patxi Presa. Egunon eta ongi etorri, Patxi. Egunon, zuei. Bueno, pixka bat kokatze aldera lehenik eta behin bai eskatu nahiko nizukena da azaltzeko ondo zer den Lumafest jaialdia bera. Zuk aipatu bezala gazte literaturari buruzko jaialdi bat da. Eta aipatu bezala baita ere 21 sortu zen. Eta, testu inguru zehatz batean,
batez ere young adult izeneko fenomenoari buruz erantzun bat emateko. Dakizunez kontzeptu hori ingelesetik dator eta 14 eta 20 bitarteko adin talde bati zuzendutako literatura dela suposatzea. Dozein kasutan oso etik eta heterogenioa da. Eta ez dago ezaugarri zehatzik egia esan, leku komun asko, hori bai, hauetako bat protagonistak izaten dira 12 eta 17 urte bitarteko gazteak, gaiak erromantikoak, ez dakit pseudo erotismo bat, bai, eta bere arrakastaen proba bat, zinema ekoitzapenak daude, Divergente saga, Los Juegos del Hambre, horrelakoetan, orduan hori. Printzipioz horrelako testu inguruan sortu zen Luma Fest. Eta lehenengo jardunaldi ura nolakoa izan zen? Zer utxune edo ikusi zenuten lehenengo ura antolatzeko? Igual, esango nuke jaialdiak kokatzen den testu inguruan, ez? Gipuzkoako Foru Aldunditik, Koldo Mitxelena, bereziki Koldo Mitxelena kulturenetik, gure lan hildoetako bat, lehen lerroan dauden ekoizpen eta kontsumo esparruei arreta jartzea da. Lumafest testu inguru horretan kokatzen da, baina baita ere, adibidez, hurrengo astean hasiko da crossover jaialdiarekin, telesaili buruz jaialdi bat, eta parentesi beste jaialdi bat dakagu podcast fenomenori arreta ite dionez. Orduan sortzen da testu inguru horretan. Hogeita batean, pixkat programa piloto bat izan zen, erdi digitala, erdi presentziala. Eta, oso arrakastatzua izan zenez, aurrera joan ginen. Baina, jaialdiaren testu ingurua hor da. Young adult fenomenoa alde batean, eta bestean gure departamentuko lan hildoak. Esan duzu, lehenengo ura oso arrakastatxua izan zela, gaur egun nola ikusten duzu gazteen ganako literatura nola doa, arrakastatxua izaten ari da, nola ikusten duzu? Egia esan gazteak gazte literaturarekin daukaten harremana nahiko asko aldatu da, ez, ni gogatzen naiz, ni edadekoa naiz, eta ni gaztean nintzenean, gazte literatura ere terminoa erabiltzen zen, baina, klaro, horrotzen den, Julio Verne, Mark Twain, Louis May Alcott, eta horrelakoak, hain genero espezifikoa dago, young adult. Akaso, igual argitaletzek sortu dute genero bat da, baina, fenomeno bat dela hori azpimarratzekoa da, eta ez dago dudarik. Inkluso fenomenoi bere hiztegi propioa dauka, ez? Romantasi, enemies to lovers, horrelako gauzetan. Eta geho, zare sozialetan, zare sozialak oso garrantzitsuak dira gaur egun gazte literatura mundu horretan. Gazteak adibidez, gazte literatura ezagutzen dute TikTok lanari esker. Influencer ugari dago, eta nobedadeak eta arrakastatzuak dien nobelak hor inguruan, hor mahai gainean jartzen die. Booktoker izeneko influencer terminoa ere agertzen da. Osake, asko aldatu da gazteek
gazte literaturarekin daukaten harremana. Gaur ikusiet gaur goizean, mutil gazte bat, nerabe bat, kamiseta arroxa batekin eta romantasi jartzen zuen. Bai, osea, kriston iztegia dago romantasi, enemies to lovers, ez dakit, friends to lovers, denetarik dago TikTok zartzeakoan eta young adult literatura jartzen badezu, googleatzen badezu, kriston, osea, mundu aparta ezagutuko dizuen, dudarik gabe. Sartuko gehan, orain apilaren 3 eta 4 bostean ospatuko da Luma Fest, sartuko gara pixka bat programa aletzera, eta esan bezala 3an hasiko da, arratsaldeko 6etan izango da lehenengo saioa, ez da, Patxi? Bai, lehenengo saioa arratsaldeko 6etan, eta, Lur Gaiastegi eta Nerea Ibarzabal izango ditugu gurekin. Lur Gaiastegi idazle eta irakaslea da, Bilbotarra, liburu asko argitaratu ditu, eta Nerea, azken urteetan gaina, Lur Gaiastegi EITB-ren Goazen telesailarekin liburuak ere idatzi ditu, eta gero berarekin egitukoa Nerea Ibarzabal, bertsolaria, hain zuzen 11 urteekin hasi zen bertso eskolan, eta txapelketa asko irabazi ditu, oso elkarrizketa polita izango da. Eta gero formol laborategia izango dugu. Formol laborategia talde bat da, okerrez banago, 19an sortuta, eta dia Intzalkain, Edurne Azkarate eta Mikel Ibarguren, eta euskal estenari buruzko, euskal estena garaikidean parte hartzeko jaio zan, eta espero dugu performance bat antolatuko dute, behaz lehenengo saioa oso berezia da. Idazlea, bertsolari bat, eta antzerki talde bat. Hortartean... Gero, bai. Bai, hortartean, izan nahi nizun, edukiko dugula ere, euskarazko mikrokontakizunen saribanaketa egingo dela bi saioen artean, ez da? Bai, oainen gaude, hain zuzen, mikrokontakizun prozesuan, 19 arte aukera izango dute bere lanak aurkezteko, eta bai, euskarazko saribanaketa izango da ostegunean. Ostiralean, aldiz, erderazko saribanaketa. Eta ostiralean gurekin izango dugu Alison Saft lehen aldiz Euskal Herrian, eta nik uste estatuan New York Timeseko bestseller egile bat da, eta estatu batuetan kriston arrakasta. Hemen ez da hain ez ezaguna, liburuen aldetik, baina oso idazle ezaguna da. Eta gero, ezaguna dela Joana Markus, hasi zen idazten 13 urteekin, eta Fuego eta Meses a tu lado, liburu asko dauzka, eta kriston arrakarta diote Madrilen Gran Bia kolapsatu zuela, horregatik espero dugu jende asko etortzea, orduan kasu honetan beharrezkoa izango leike gonbidapenak ateatzea. Horretarako web orrialdean sartu besterik ez dago, eta han agertze die indikazio guztiak. Eta gero bukatzeko larun batean
Bruno Puelles, La ciudad de los mil ojos, La berria, Lo frágil y lo eterno, Las tres despedidas, eta gero Lidia Zipresekin, Bartzelonako jaiotako neska bat, eta arituko dira elkarrizketa batean, eta bukatzeko zazpiterdietan, Alice Kellen, beak 15 eleberri argitaratu ditu, besteak beste Nosotros en la luna, El mapa de los anhelos, La teoría de los archipiélagos, eta Nos quedará el amor, hau da bere azken novela, eta hau izango da programazioa, hauetako programazioa, bai. Programazioa oso lotutakoa eta bastante potentea dela ikusi dugu, bai galdetu nahi nizuna Patxi da, adibidez Alison Saft bat, New Yorketik ona ekartzea garrantzitsua den modu, arekin zer egiteko aukera izango da, bertan haren hitzak entzungo dira eta gero sinadura izango da, edo nolakoa izango da? Bai, kasu guztietan, hitzaldia bukatzerakoan, sinatzeko leku bat, eta aukera izango dute berarekin hitz egiteko, eta bere liburuak sinatzeko, bai. Eta nolakoa izan da, adibidez, esan berri duzu ez, Joana Markus batek Madrilen izugarrizko arrakasta izan zuen, nolakoa da pertsona hauek ona ekartzeko prozesua, nolakoa izaten da gonbidapena eta pixka bat? Egia esan, konplexoa, guk gure programazioan lehen aipatu dan crossover, telesaioko plataformaekin, idazleekin, baina kasu honetan, young adult fenomeno horretan beste fenomeno erabat ezberdina da baitare idazleekin harremanetan. Kasu honetan, representante batekin edo argitaletzaekin. Kasu batzuetan planetako argitaletzeekin edo batzuk daukate bere representantea. Idazle gazteak die, baina hala eta guztiz, kriston, fan munduan, kriston arrakasta dute. Osea, erlazioak ez dira ez dakit nola esan, ez dira errexak, ez? Baina, negoziaketa bat, eta, kasu batzuetan, ez dakit, luzeak, baina, edozein kasutan, llegan a buen término, ez? Aipatu duzu, justu Joana Markusen kasuan bai izen emate bat egongo dela, gaur irekiko da okerrez banago arratsaldeko 6:00, eta santatu izango da besteetarako izen ematerik beharrezkoa da, bertaratzearekin nahikoa da? Ez, nahikoa da bertarakoaren, ez da beharrezkoa izen ematea. Hoi bakarrik aukeratu dugu Joana Markusen kasuan, eta aipatuan bezala, oain dela ez dakite hilabete batzuk entzan hitzaldi bat Madrilen eta liburu sinadura, eta kolapso bat izan zen. Guk dauzkagu 80 pertsonentzako lekuak hemen Santa Teresan, dakizunez Koldo Michelena obran dagoen bitartean hemen gaude, Santa Teresako komentuan, txikiagoa da aretoa, eta horregatik Joana Markusen kasuan erabaki dugu inskripzio bat egitea, baina beste kasuetan sarrera libre, hasta completar aforo. Joana Markusen kasuan aipatzeko hainbesteko arrakasta izan zuen liburu hori edo ekitaldi hori izan zela bere etereo azken liburua argitaratu zuenean, 2024ko urriaren 24an argitaratu zuen, eta egia da, nik behintzat nire inguran asko entzun dudan liburu izan dela, baina oraindik ere irakurtzeko hortxe daukadan liburua da. Eta bai pixka bat bukatze aldera Patxi, galdetu nahi dizula, aipatu dugu mikrokontakizunen sariak emango direla hor, baina ez gara sartu lehiaketan bertan, zer da lehiaketa hau, eta oraindik da tartea aurkezteko?
Bai, oindek badago aukera emeretzira arte dakazu edo daukate aukera bere lanak aurkesteko, eta bueno, idatzi gehienez 200 karaktereko kontaketa labur bat, urte honetan desiratu izena edo aditza erabiliz. Hortik aurrera, idatzi, Instagramera, Xera, Lumafest web horrealdea, bide asko dituzue dauzkate aurkesteko. Eta bi modalitate bakoitzean bi adintarte zarriko dira, alde batetik 14-17 urte eta bestea 18-21. Euskeraz eta edo erderaz. Oain arte, okerez panago, 20 edo 24 lan jasoitu euskeraz eta 30 erderaz, baina beretzi arte badago denborarik. Eta bai, azpimarratzeko, hemen entzuleren batek parte hartu nahiko balu. Sentitzen dut baino, 14 eta 21 urte bitarte izan behar dira parte hartzeko. Beraz... Julen gutxigatik, Hilabete batzuk. Bai, horrela da, 21 urte arte, bai, ez dago beste aukerari. Patxi, mila esker Lumafest jaialdia ona ekartzeagatik, ea ondo doakizuen eta Joana Markusenarekin ez den, Donostia jende ez betetzen, eta hori ondo doakizuela. Mila esker zui, hori espero dugu. Agur. Venga, beste bat arte, agur. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberria. Aize, badatorrela Euskaraldiaren 4. edizioa. Ja, 4. Bai, 4. Iatzen dira, 2 hilabete baino gutxigo. Ia eman dut izena. Ui, mikrofonak ies egiten dit. 4 ekitaldi hauetan, belarri prest izan den norbait hau bizizatera pasako zen, ezta? Hombre, ziurrenik bai ez, norbait behintzat. Pentsatzen dut. Luzatu lepoa, Juri, luzatu lepoa. Ies egin dit mikrofonoa, hori kontatu nahi izan, maiatzaren 15-tik 25 izango dela urtengo edizia. Txeron, bulegok egintzen abestia Euskaraldiarentzat, entzun egingo dugu pixka bat eta horrela nik mikrofona jetxiko dut, bale? Oso ondo. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Daitzez hitz. Bale, listo, Jun, esan dezuzuk
Parte hartzeko izen eman duzula da? Bai, atzo jakin nuen izen ematea irekia zegoela, ze aurretik entitateentzat eta eragileentzat ireki zuten, eta atzo jakin nuen momentuan, esan nuen, bueno, total, badakit mobila eskura daukat, izena emango dut, eta gerora ja maiatzean zehar esango nuke maiatza hasieran banatuko dituztela bakoitzaren txapak herrietan, eta esan nuen, bueno, izena emango dut, eta nahiko prozesu erresa da. Bai, festa egin zuten... Nik egiteko modukoa bai. Bai, zuezelako baituen entzatu hain dikoi. Bai, lanun batean egin zuten festa Izaskun Arroe Kultur gunean, iragartzeko herritarren izen emateko epea, zabalduta dagoela, eta bueno, antxe ontzien, erakundetako ordezkariak, herritarrak, batzordetan aritzen direnak, entitateko kideak, dozenaka lagun, eta gogoratu zuten, ez? Zer den Euskaraldia? Ze, haien galduta dago gure entzuleren bat eta ez dakit zer den Euskaraldia. Euskaraldia euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua da. Edo beste erabatera esan da, euskara gehiago erabiltzeko ariketa praktikoa. Beraz, Junek esan duen bezala, izan eman dezakezue eta jada famatuak bihurtu diren txapa horiek paparrean jarri, eta horrela, identifikatu zein den ahobizi, zein den belarri prest, eta izo, egian Euskaraldiko antolatzei galdetu behar diogu Julenek egin duen galdera hau. Azkeneko ediziotan belarri prest izan dako zenbat diren, ahora. Zenbat diren orain, aho bizi. Enituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Julenek galdetu du, izen ematean eretzako erresa da, ez agian entzuleren batek ez balin baduka errestasunik teknologiekin jakintzazuela, ni aurreko Euskaraldian laguntzen egon nintzelako dakitau, herrietan mailak jartzen direla. Eta maila horietan prest da, voluntarioki lanean dabiltzan horiek laguntzen dute izen ematen badela paperen bidez eta gero haiek zuen izena emango dute, edo dela momentuan bertan lagunduko dizuetela izena ematen eta beti errestasun ezberdinak emanez. Koordinatzaileek gehitu dute garrantzitsua dela izen ematearena, ze batzutan egian, norbaitek pentsa dezake, Euskaraldia oso ondo, eta bai, baina izena zertarako gogoratzen dute gero ikerketak egiten direla, ez? Gorentxe galdera egin dugu, beraiek egiten dituztela ikerketak eta garrantzitsua dela parte hartzaileen jarripena egiteko, eta gero noski txapak banatzeko, eta batez ere prestakuntza tresna, eta aholkuak helarazteko, ze badaude horiek ere bai, parte hartzeko aholkuak, euskararen erabilera handitzeko aholkuak, tresnak eskaintzen ditu Euskaraldiak eta izo famatu batzuk. Horrela, euskal celebrity batzuk esan dute ia da, izen eman dutela. Nortzuk, a ber. Bengok esan du adibidez. Bengo Durangok azokan elkarrizketatu genuen, ez da? Bai. Bengok esan du, berak ja izena eman duela, eta larun batean hor kantu batzuk eskaini zituen, gero badakigu eneko atxasukaldariak ere izena eman duela, Edurne Azkaratek ere izena eman duela, badoaz, celebritiak ere bat egiten Euskaraldiarekin, eta aizue, maiatzaren 15-etiko 25-era, Euskararen erabileran jauzia emateko ariketan... Zer da, lehen ekitaldia horrela udaberrian egiten dena besteak udazkenean egin izan dira, okerezpanago, edo hankasartzen egin ezakaso, Ez nago zior gogoratzen dut momenturen batean harrapatu zuela konfinamenduan ginenean, orduan hor suposatzen dut udaberrian zela, ni gogoratzen dut bazelako balkoien irudia logoetan eta etxetikan kalera, eta baina esango nuke bai aurrekotan udazken aldera izan diela. Aurten badago berezitasun bat ere, herrietan lanketa egiten ari diren horretan, bultzatzen ari dela 11koaren argazkia ateratzea Euskaraldia, bera hitza sortzea 11ko bat sortuta, eta herri herrietako pertsona ezberdinak, erreferenteak izan daitezkenak elkartzea, eta argazkia ateratzea letrekin. Entzule badakizu, eman izena Euskaraldian, Junek esan digu erresa dela, Julenek ere egin dezakela berak bakarrik, eraz oso erresa da eman izena, eta horixe gorko etxerako lanak Euskaraldian izena ematea, gure puri-purieneko gomendioi jaramon egitea, eta gero guri komentatzea, eta bihar hemen egotea, naiz irratian, bigarren kafea entzuten, ze bihar ere hemen egongo gara, egunero bezala, zuekin 2 ordu igarotzeko prest kafea hartuz.
Bihar arte, Julen. Jo. June? Datorren astera arte. Datorren astera arte. Bagoaz. Keep calm and bigarren kafea.